Eta, ez que aspertuta nao. Bala, segurane, normala da. Jolaztuko deu. Gorane, gorane. Jolaztu ze berriz? A ber, gorane, mesedez, puzle bat indeu, kartata jokatu deu, ez dakit margotu zazu pixkat. Erozizkia zua akuarela. Mekabindia! Ez que gaur gaixorik nao, eta ez naiz eskolara jur. Nei batzutan gustatzen zait eskolara ez jutea. Baina ez que justu gaur, aitatxokin. Zego gorra umea egun guztian etxean eukitzea. Ezin dezu ez errin? Eskerrak korito eta gurtzane, bere aladatu zen. Aita, zatika azten zaizu beti akuarelak eroztea. Ez dakit, ez dakit. Baina, bueno, urrengoan erosiko izkizut, eh? Zin da izut. Vale. Hola! Korito! Ez etxarri kortara hau. Gorane! Gorane, esan dio jasotzeko, baina... Ez diazu ezagan. Txuban, umi gaia gaixoik da. Aizut, agurtzane? Beran dutxo urtete zan biharretik. Txuban, ez tozu pentsoko hau da nani bakarri jasoko tenik, ez da? Ez, ez, ez. Korito, azpertuta nao! Egon ba pixka baten, ontsa jolaztuko ukartetan. Ez que ja jolaztu dugu kartetan. Bueno, ba, puzle bat ingo. Egin dugu. Ba, gaztelu bat. Baita ere. Ze, denbora asko dedikatzen egin nahi zumeari. Hombre, Txuban, zu parunza. Zenba joku dao hemen. Ai, Jesus, etxen zeun dan atera dego. Hombre! Twister! Beste ikusi barik. Zer da hori? Joko bat, gu umi gineneku. Tan hora jolazten da. Gabitu. Hau botaten da lurrin. Koloretako borobilak diz. Ta hanki doesku ipini da duzu tokate atzun tokin. Jolaztuko deu! Baina, gorane, hemen ez da tokirik. Ez, ez, gaine hemen ez da tokirik eta maia... Bueno, ezke nahi Twister etzei gustatzen. Ezke nik... Nik ez da jolaztu nahi. Manik Twisterrak jolaztu nahi lehen! Dutze errikotu! Ez que... Joder daltonikoa nahiz, eta lotxe ematit. Gorane, gorane, eh! Nik emango jodorratzari, eta zuen bio jarri lauanketan lurrean. Hombre, hombre, balekoi, meraldi, balekoi, ikendu eta punto, kontu jarri mago, iep! Suban, bon, ez atlez ikusten ume aspertuta daula, eh? Venga, Twister! Venga! Umeagatik jolastu behar bada, jolastu ingo da. Aita, ezkerreko eskua gorrira. Apa... Txuban gorri esan dau. Ba hori, gorria? Hori berdi da. Ah. Zer zan altoniku? Piskat? Piskat ez, o basa o etza. Ne, piskat. Tontuta da altoniku. Bingo, gorritu! Eskubiko hanka urdinera. Urdinera? Bai. Oso ondo! Aita, zure txanda! Bai! Eskubiko eskua horira! Joder, korito, agurtzan anekin baina postura gehiago egin ditut zurekin egun batez. Txuban! Zer? Bizkarra, bizkarra. Ez que ja, adin batetik aurrea. Aupa! Telefonoa! Amatxo da! Artuko jo! Amatxo! Superrondo! Ez que korito kezinu jarri telefonoa ze dao lurrean da gainean daukaren eraitatxo. Bai, gaueko pelikula eta bezala. Ez geldi daude orain. Ez que aitatxo kezan dio zurekin biziozoan baino postura gehiago probatu diltula berekin ordu erdian. Bale, baina zango jo. Bai! Mua! Aita! Hartuko! Oh,